Neri Baleuko ekoiztetxetik deitu zidaten, bazeukatela ideia bat Madrileko beste produktora batekin batera, Mikel Erentzuneri buruzko dokumental bat egitekoa. Eta gauza da, beak aurten 3 efemeride ditula. Ibilbide musikal artistiko bezala 40 urte betetzen ditu, berak 60 urte betetzen ditu eta gero 25 urte bere bikotearekin. Orduan pixkat, eskusa hori hartuta, denori iruditzen zitzaigun ere pertsonaia polita izan zitekeela. Gehien bat Donostian daukan presentziangatik eta bere figurarengatik. Nik uste dut ja behin fikzionatzen sartzen zeanean, beste formatua da, ez? Aktoreak hartu behar dituzu eta istorio bat sortu bere bizitzaren inguruan eta gure helburua kasu hontan zen beak lehenengo pertsonan kontatzea pixkat bere bizitza edo bere bizitza artistikoa eta bere bizitza pertsonala, ez? Eta Mikel bera gehiago ezagutzeko aukera bat izatea. Ezagutuko dugula Mikel pixka bat gehiago pertsona bezala. Hori izan da ere helburua. Musikaz bere beldurrak, bere bizitza, bere egunerokoa. Nik uste zailena edo anekdotikoena izan dela ateratzen den jende guztiaren agendak lotzea. Mikel Erentzun izan da, gonbidatu asko edo desente ere musika mundukoak dira, orduan kriston agenda dituzte, kontzertua dituzte, hau eta beste, orduan nahiko divertigarria izan da, kontzertu bat jotzen du ez daki nun, ez daki nork, eta orduan hori, kudeatzea nun egin elkarrizketa eta nola eta gauzatxo horiek izan dira nahiko divertigarriak. Grabatu da Londresen, grabatu da Cadizen, Madrilen, Tarragonan eta Donostian. Guri izugarrizko poza ematen digu Donostin aurkezteak, gauza askorengatik, alde batetik etxean aurkezten dugulako eta horrek beti dauka plus bat, bestalde mundu mailako jaialdi bat delako eta gure pelikula begi askok ikusiko dutelako, eta oso harro lan talde guztiaz eta egindako lanaz eta oso kontentu. Irrikitan, jendeari erakusteko. Pelikula zinemaldian estrenatu ondoren, 2 plataformetan egongo da seguru, EITB-ko Primeranen eta Movistar Plusen. Gero ere egongo da Inedit Festivalean justu zinemaldia eta gero, eta hor gabiltza. Baditut proiektu batzuk buruan, fikzioa eta beste dokumental bat, eta gero nik iragarkiak ere egiten ditut eta hori noski hor lanean jarraitu beste proiektu hauek garatzen dituten bitartean.